Bueno, egun on denoi, gaurko gaia nahiko sakona da, eta, ia zeuzene polita ikastera. Gure artean dugu, Iratxi Etxenike, lehenengo aldia da, naturrena, eta suizidioa bizirau elkartearen eskutik dator. Bera psikologa da, bizirau elkartearen partaide da, eta suizidioaren aurrean dolua egiteko eta elkar laguntza emateko elkartea da. Eta berak elkar laguntzeko taldeak koordinatzen ditu. Baita ere, suizidiotik bizirik atera direnentzako arreta azterlanean parte hartzen du. Lan horretan kausa horregatik maite duten pertsona bat galdu dutenentzat laguntza premia aztertzen da. Eta pixkat aldatuz gaia gero sakontzatuko gea, gogoratzen dizuet, orain plaza daudela, azkeneko Durangorako Txangora. Han ikusiko dira bombardeketaren aztarna, bazkaldu oso ondo, eta gero arratzaldean guztua. Orain plaza daude eta izen emateko, hor kanpoan aldeitiako. Bai? Bai, mila esker, agur. Utziko gara, bai, egun guztioi, eskerrik asko aurkezpenagatik, aurkezpen osatu, egia eran, gustuko izan dut. Nire izena arrondezara Iratxi Etxenike da, pixkat, axolatu ez kontatuko ez pixkat kontextua, xetasun gehiagokin, zeba egiten zen garrantzitsua dela, ulertzeko nor naizen, nondikan heldu naizen, eta zergatik gai hau, ni Nafarroakoa naiz, beti azpimarratzen dut, zerbait erola ulertzen ez baldin ezko edo dena delako, beti erratzen duten, nire erratzen bizinez, eta nik behubia mugak askatzen dudan egia, Euskal Herritarra desentandatzen zen, baina, badazpada ere, gustatzen zen azpimarratzia. Nire iztiran erlaketik heldu nahi, eta lehenik eta behin kontatzen nahiko dizueke, biziraun elkartean historioa, suizidean sartu aurretik, biziraunen historia, nire historia, eta gero jazatiko gara. Azkenean teoria izango denakin, edo pixka ponentzia izango denakin. Zimarratzaldera, ordu terdi egon bornaiz datezen hemen solasean, edo zu egiten, ordu terdi hortan zehar, norbaite, zer edo zer komentatu nahi badu, edo galdetu nahi badu, lasai aski, eskua altxa. Eta gero izango dugu, bukaerako ordu erditxo hori, azken finean, zuen izan, entzunalizateko zuen galdera, edo dena eratu. Biziraun elkartia gauten 10 urte beteko ditu. Bada urte berexia, 2026a, elkarteu dela 10 urte sortu zen, eta nik erran hori dut, bizarteko elkartia unitz bezala, elkartia hori sortu zen, nola baiteko behar batekin. Gizartean identifikatu den behar batekin, eta behar horren utxunea, edo utxune hori somatzen delako. Horren elkartia honen abia puntuan, bi guraso egon ziren, haien zunea, amatetik berekin bere burua zertzen egituenian. Ja 10 urte bat dira, durango azpian 10 urte nahitu, hau bezenetik, eta bintura esutez, martzen jarri zuten, haien dolu prozesuak. Zer guraso dago prestez, bere seneak amatetik berekin bere burua zertzeiteko, guraso hauek, hasi ziren bere dolu prozesu egiten, eta izen hasi ziren momentu honetan, haien zitutan zenbait bigai, Madrilera edo Barcelonara, bertan zeuden elkarte batzutara. Guraso hauek, bilatzen zuten atzen nola baitute, espazio bat, zeinetan ulertuak sentitzen altziren. Gero aurrera gosolatuko dugu, baina, zani konzienten ez zuetako bat suizidia, realitate urbilago moduan ditiko zuela, bertu batzuk berri urrunagoa edo bertzatu dut inoiz antzun, edo iztegin bai honetik. Baina bera da egia, zukatzen zetunean, eta errealitateko etxinean sartzen denean, gure etxean, gure segurtasun gunean sartzen denean, puskatu iten zaitula, eta sentitzen zaila, harain ere etxean sartu dela nik zer egin dezake. Odan guraso bat, nola baitere bilatzen zuten azen, espazio seguru bat, zeinetan haien bizipena, partekatu zezaketen. Haien prozesu egin ondotik, 2006an, martxan aten zaio, biziraun elkarteari. Garai hartara arte,
hemen Euskadi mailan, Gipuzkoa Bizkaia Araban, ez zegoen inolako elkarterik, ez, nolabait ere suizidioren bat bizi zuten pertsonek, alegia turnoan zauden pertsonek, nolabaiteko gune bat eskaintzen ditu. Eta horrela ezin sortu zen. Dinamiken artean, kokatze aldera, aipatu du, ez, zertan ibiltzen nahi zen, guk daukagun baliabide nagusiena errango nuke edo abiapuntu izan zena, dira elkarlaguntza taldeak. Gaztelera deitu ditzaien grupos de apoyo mutuo. Zer dira hauek? Lehen pixkat aipatu duan bezala, Madrileko, Barcelonako erreferentzia hauek hartuta martxan jarri zen. Azkenean dira, talde bat zeinetan elkartu egiten dira, senideren bat edo maitatutako pertsonaren bat suizidioz galduten pertsona. Eta hor, espazio segura sortzen da, dolua lan egiteko. Hori da, elkartetik eskaintzen den baliabide garrantzitsu edo esanguratsuen errango duke, nolabait ere abiapuntua. Bai egia da, 10 urte hauetan zehar, eta elkarteak gero ezaguna guain dela, eta orduan behar ezberdinak sortzen joan direla, eta beste beharretako bat, hemengoa da, gaur hemen gaudena ez, nolabaiteko sensibilizazio, formakuntza, tailerrak, kriminalizazioa. Hasieratik aipatu duan bezala, nahiko errealitate isilia da eta bakarrik topatzen zarena da, eta zenbait errandizatigu zenbait elkartetatik, edo ikustutetatik, edo udalizetatik ere, hasia da ez, behar hori ez, nolabait ere sortzen, gai hau daukagu, bazen erratera, nola landu dezakegu, zer da ikasi behar duguna. Mene eretze kontua dago, eta pixkanaka hortik hasiko gara, ustetan, suizidioaren inguruan gauza desente jakin ditzazkegu, baina bidea da, suizidioa benetan zer den ikasi izateko, aldez horretik zenbait gaur esplikazioa bat ditugula. Ni hortik hasi nintzen, eta hori aurkeztuko nire burua, eta hasiko nezia bete-betean gai eragokin. Igualzetako batzuk eguntareko horretik ere pentsatzen, eta zinon sartzen zara historiozen, edo nondik heldu zara, nik nire kasuan, nire historia kontatzen aldera. Nik nire kasuan, 2020an psikologia karrera psikologiako graduan nintzen, 3. mailan nintzen, eta orduan bukatutik edan, nire ere suizidioa bete-betean ezagutzia. Nire kasuan izan zen, aitaren suizidioarekin, eta zituen, nik 20, eta orduan izan zen, nik suizidioa ezagutzen momentua, eguna, abenduan izan zena. Ni garaietan pentsatu nuen, deitza psikologiko graduan nago, zer beste gradutan egoten alain hemen baina den. Eta bai egia da, eta irakasle bat izan nula, eta irakasle horri zordiok gaur hemen egotia. Izan hori irakasle bat, ikarareko espazioat ikarareko sustengoan antziana, eta irakasle hau izan zen, zainak bizirauneko arte irekitzen, ez zidan iratxe. Egira, aukezu horretik elkarte bat, bizera izena du, honetan egiten dute lan, eta agian, agia utzuretzat, lagungarria sortu daiteke. Zortzen hasi nintzen, sartu nintzen, 20 urtekin sartu nintzen, eta sartu nintzen, nolabaiteko rol batiak, eta nik laguntza jaso nahi, nik azkenean nahi nuen zen, ulertu. Ulertu, zer da, zerrakik guri, eta banik zalantza horiek argitu nahi dituen. Igualzetako batzuk pentsatuko zuen, zen lagunik edo ez zen familiarekin partekazteko aukerik? Eta nik izan zuetan beti errandut zuetan bia izan dut. Familiakin eta baita lagunekin, baita familiakin. Zuetan sozial hortatik zorti izan dut, baina ez zen nahikoa. Niretzat nahitzat ez zen nahikoa. Eta niretzat ez zen nahikoa, eta nik iskat bilatzen nuen atzean, nolabaiteko berdinkide sare bat. Berdinkide sare bat erreferentzia eginez berdina jasadutenak. Egoera antzeko bat jasaduten pertsona. Baina nire zirkulotik atera egiten zena. Nire kasuan batzen da egia, amak entzamai gauzazen ditut partekatu. Amak bere zunarra galo du, zanik jaita. Eta badotzen bai kontu, igual nire aipatziak, ezagin nolabaiteko beldurra ematen aldiran, edo nire ematen zen, nolabaiteko kezkez, nik hau amaina zaldin baldin badiot, igual amain ditunen diot. Gero ginen hortik alderatzen zen espazioat, eta hor bukatu ino. Zizira honen bukatu no, behar non laguntzorik jaso ino,
Eta nire grado bukatu nuen, masterra, eta erabaki nuen, jarraitzea. Eta bideoa bete-betean, ezagutu alizatea, ikutu duen bezala, pixkat ikerketa munduan esartu nintzen, eta, pixkat errealitate hau, perspektiba ezberdinetatik ikasi nahi nuen. Erran dezakegu, bizira izan dela, niri aitaren prozesua lan zen eta ezagutzen erakutsi didana, eta gaur egun badela ere nire pixkat etorkizun proiektu. Hau da, kokalekua, nola behiz, edo abiapuntua. Lehenik eta behin, lagunaiko nituzkean, oinarrizko kontzertua. Hau, itzaldi gehienetan egin hori duguna da, eta pixka komentatu dituen. Nola ere, pentsa dezakegu suiziaren inguruan, batzu gehiago bertatu gutxiago dakigula, baina agian niri pasotik baidan bezala igualtzuetako hau nintzen uste duzue, gai hau, kontrolatu egiten duzuela, gai hau ezagutzen duzuela, baina bero hartu egiten gara, uste faltsu desente daudela ez, gure ustezko sineste ezagutze horretan. Horrela eta, suizidioz solasten dugunean edo suizidioz hitz egiten dugunean, lehenik eta behin kontutan hartu beharreko esaldi bat dago edo desente gustatzen zaiguna guri elkartetik, eta da, nolabait ere, suizidio arazo iragankortati ematen zaion behin-betiko irtenbidea dela. Zer esan nahi dugu guk esaldi honekin, ez da gure esaldia, estatu batutako aditu batena. Edwin Schneemann, edo dakit nola oskatzen den, bere abizena. Baina, azkenean esaldi honek ari gartzen diguna da, suizidioa. Suizidioaren artean arazo bat dagoela, arazoi izatez iragankorra dela, alegia, konponbidea daukala, baina, hartzen den irtenbidea, alegia, buruaz beste egite horrek, eta buruaz beste egite hori lortuz gero, ez daukala atzera bueltarik. Hori da nola baitera adierazten digula oinarren arazo bat dago, arazo hori iragankorra dena, baina, irtenbidea hartzen baldin badu, eta pertsona bere buruaz beste egitea lortzen duenean, hartzen dauka atzera bueltarik. Ikuskatera joango naiz, nire pertsonaki ez, nik etxetik ere ikasi ditudan, ikusita ikasi ditudan gauza komentatzen, eta niko batzen eta itak bizirik egonean eta erratzen zula, baina ez euskalduna zen, baina azeko lako erdal esaldi batzuk botatzen zituen, eta bai komentatzen zula, todo tiene solución, menos la muerte. Igual nik garai hartan ez zion ematen, garrantzi hori edo zion ematen ez, gaur egun ematen dizkioten ez, adin bat bueltan, baina gaur egun hori, entzun egiten dudala esaldi hori, eta nire baino zentzu dunagoa ikusten dudala. Hori nire eta behin. Gero, zenbait kontzeptu edo zenbait faktorea azpimarratu nahiko nituzke. Lehenik eta behin. Suizidioz hitz egiten dugunean, kontutan hartu behar dugu, ari garela hitz egiten nolabaiteko errealitate multifaktoriala, gauza askotarikoa, gauza handitzekoa. Zer da honekin erran nahi duguna? Gizartean pasatzen dena handitzetan errandu nuke, dela nolabait ere suizidioa den errealitate konplexua hau simplifikatu egiten dugula. Zer da honekin erran nahi dudana? Azken guztuek erantzun duzuela, pertsonek bere buruaz beste egin du, honegatik. Beste pertsonek bere buruaz beste egin du, beste honegatik. Beste pertsonek bere buruaz beste egin du, beste honegatik. Handitzetan, kausa bat eramaten diogu. Hor baude, mazizak, zertzela da batzuk azpimarratu inbadirenak. Egoera, handitzetan, ez erratzeratik egoera gehienetan, kausa bat baino gehiago dago. Hau da, pixkat edalontziaren metaforaren gixartua. Edalontzi bat dago, sufrimenduaren edalontzia deitzen aldioguna. Hor, urtak sartzen dira. Gero iristen da puntu bat zainetan, edalontzi hori gainezkasten den. Azkeneko tanta izan da arazoa? Aurretik zenbat zeuden. Bai egia da, eta horrela azpimarratu behar dut, daude tanta batzuk ez, daude uriarekin bezala ez, daude tanta txikiagoak eta daude tanta handiagoak. Eta agian hor egon daitezkezen bai tantan, bertzea baino handiagoak direnak, edo indar gehiago daukatenak, edo ez eduki gehiago daukatenak.
horiek ez, xadorei dezin eguaz milke faktorean izan daitezkenak, ez? Klase egin dezaketen. Eta gero noski, eta hori zipatuko, daude egoera batzuk, agian kausa bat, bi kausa edo hiru kausa zeudela, eta hori izan da edalontzia gainezka duena. Bai, kausa horiek pertsonarentzako garrantzitsuak direla. Nik honekin azken finean erran nahi dudana da, sinpletasun horretatik arratagoian bakari. Amikidan ere diot, hain simplea izango baliz. Orokorrean suzidean errealitatea, hain simplea kausa bakarreko izango baliz, pero benik ere puskentare xagoiko milizatek. Kontua da, amiketan faktorez berdinak ez dute bat izango balira bezala inkajat izan direla, eta horrek ekartzen du pertsona egoera zaurgarri batian egotea. Bigarrena, ambivalentzia eta ambivalentzia. Nekin hori nizu dena, eta nire hori desinte hori ez kontzeptu hau, da, eta nire figura eskipetako bat zuen zua esaldia hau ez, eta da, pertsonak ez duela hile egin, eta sufritzatik utzi. Eta esaldia hau egokia da zergatik. Hor badago batzuk uste dute ez, hile egin nahi dutela, bertu batzuk berriz ez, orain txendio dan hori ez, sufritzatik utzi nahi dutela. Nik adibide gisa, jarri hori dana, eta bidez ikastetxetan nagoenean, edo nera hauekin nagoenean, gaia gotelatzen denean zenteka, edo nera batek esaten ditunean. Hau dira hile egin nahi dutela, ez. Eskar zartzen dieta adibide bat, hau dela nolaiteko ekuazio bat dutela. Zer da nahi duen dikin. Azken finean pertsonak identifikatzen du, bizitzen jarraitzea, sufritzen jarraitzea dela. Eta aldi berdinean, pertsonak identifikatzen du, sufritzetik usteko moduan, heriotza bera dela. Identifikazio egin batuna. Baina ez da horren beste pertsonak hiltzeko daukar naia, soilik eta sufritzetik usteko nahi. Eta sufritzetik usteko nahi horri gehitu egiten baldin badugu, nahi gazteleraz esan hori den, bizion del tunel edo euskaraz tunel ikuspegian, izten da puntu da zen, eta pertsonak ez duen beste alternatibarik ikusten. Bai, gogoan izan, aurreko edalontzi hori, sufrimendu edalontzi hori, kantaz berdinez betetik. Pertsonak alternatiba gero eta gutxiago ikusten ditu egoerari beste modu batian buelta emateko, eta puntu honetara izan. Bai, ambivalentziak hori egiten dio referentzia, bai? Bizitzan jarraitu eta sufritzen ez, pertsona bizitzanaren arabera, edo bizitzatik utzi eta heriotzan. Ambivalentzia horretan egotea, hau da, bi pentsamendu horien artean egoteak ere, ikararriko desazpikatzen du. Eta kuritan izan behar dugu ere, pertsona ambivalentzia horretan dugu izan dela. Ez daukala pertsonak euneko guian argi, ez, 24 orduetan zehar bizitzatik utzi egin nahi dula, baizik ambivalentzia horretan dugu izan da, ere egunerokoan. Hirugarrena, individuala. Individualaren kontuak erreferentziten dio nolabaitera aurrekoarekin lotuta dago, pertsona, gena erratzen dituan, duan ikuspegi hori. Izten da momentu zen eta pertsonak ez duen gaitasunik topatzen, gaitasunik trebetzearik edo herramientarik joatzen erratera, topatzen betak egoerari bueltan nahi egiteko. Alegia, sufrimendua da haien handia, herramienta, erabili dituen herramientak ez, funtzionatzen da dute, da superterapia herramientarik ikusten, eta sufrimendua janen dituen pertsona. Individualki gaindituta ikusten du. Eta, laugarrena, ingutxietatearen kontu izango litzateke da. Ingutxietatearen kontuak ere, badautzen zer erran handia, eta gero ikusiko dugu aurreratzen ditut, gero ikusiko ditut dituak. Nagan izan bezala, suizidioaren inguruan ikartzen, nire izan behar dira desikasin behar ditugu. Eta, ingutxietatearen kontuarekin ziurtzetako bat urtzen duzuela notuak ere ez, bere buruaz beste egiten duten pertsonariek ingutxi bat direla. Eta papateko gozan. Kontu. Eta neratzen dugu kontu. Ingutxi edadeak ez zer ikusi izan ezake azkeneko ekintzarek. Azkeneko klasen, azkeneko ekintzarek. Baina, gogoratu, aldez aurretik, beteriko, edalontzi badago, irarekin, tantaz berdinekin, eta edalontzi horren betetzearen kontzientzia hori ere badago. Sufrimenduaren konstituzio hori ere badago. Orduan ez da, gaur arte ongi egon nahi, gaur ez nahi zalako humore honarekin altxa ez, guazen simplifikatzera ez,
Eta hortan egiten dut. Eta ez, aldez aurretiko prozesu edo sufrimendu prozesu bat dago. Kokatze aldera, ze realitatetan mugitzen garen, zein den gure ingurunia, ekarri zizue eta gure dira 2024ko datuak, estatu mailakoak dira, eta pixkat gainetik azalduko ditu, baina da pixkat ikusteko zein den inguratzen gaitun egoera, bezina pixkat arazo honenez magnitudea eran dezakego. Hemen ikusten duzuen bezala, hau dira 2024ko datuak, igualtzeran garretetara moduko, zergatik ez dituzte ekarri 2024ko datuak, horrendik ez dauden. Datu hauek atzerapenarekin ateratzen dira. Adibidez 2024ko datuak ateratzen 2025 bukaeran. Urda, 2026 bukaeran aterako dira 2025ko, biki gora bera. Horrela izan hori da. Hemen dituzue, estatu mailan, ofizialki, ikusitzen kapotxak erabilitu dara, ofizialki urtean zehar, egin diran, suizidio egoera edo galerak. Proportzioa urtetik urtera mantentzen da, zer dara nahi duen honekin proportzioarekin, 4-3 gizonak izan dira, eta 4-1 emakumea. Kasualidadia bere hortan ez da, gero igual bukaera nahi izan ez garen, ere sartu gaituzte eta horren inguruan hitz egin dezake. Gutxi gora bere egin 73, 75, gizonei dira gizonezkoak eta 25, izan nahi dira emakumeak. Hor ikusten dutzen bezala, egunian estatu mailan batez bertzen, 11 pertsonak egiten dute bere buruaz bertzen, eran dezakegu 2 ordu pasatik pertsona batek estatu mailan bere buruaz bertzen egiten dula. Eta eran dizuen bezala dira datu ofizialak, zer horren nahi dut honekin. Pertsona hauek, edo hemen agertzen diren, kopuru hau, honetaz, ziur gaude pertsona guzti hauek bere buruaz beste egin da dela. Honek erran nahi du hemen guztiak daudela? Ez. Zergatik. Azpia erregistroa dago. Honen azpian dagoena zer da. Egan izan bezala, hori dira argi daudenak. Defuntzio egiterako garaian, argi dira, eta argi da, hauek suizidio kasuak izan direla, bai? Datu, proba edo nahikoa dagoelako, zadirazteko horrela izan da. Baina, badaude bertzen zenbait heriotza mota, egoera delata, zalantzagarria sortatzen direna. Eta egoera guen aurrean, identifikatu dira, gazteria esaten den bezala muerte accidental. Zein da realitatea? Badaudela istripuz, istripu gisa katalogatuak izan diren heriotza hauetatik zenbait hemen sartua daudena. Edo hemen sartu beharko genituztenak. Ordan zein da benetako realitatea? Ez dakigu. Bada ditu batzuk esaten dutena agian ikoizpin daitekela. Baina ez dakigu. Suizidioak egia da, eta bero ere hitz egiten joango gara honen inguruan, hainen ebalikatu zutua da, horren beste estigma du, horren beste tabu dauka, identifikatzea zik puntutara nio hor dagoen zaila dela. Ezkutatu egiten delako, puntu ezberdinetatik. Izan daiteke pertsona bera ezkutatu egitula, familiak ezkutatu egiten dula, gizarteak ezkutatu egiten dula, eta horrek ere desente zail egiten du egoeran. Hemen ikusten duzu ez, adin tarte ezberdinen arabera ez, zein den evoluzioa, bai? 15 urtetik hasita, 79tik gora arte, eta hemen daukazue evoluzioa. Notiko bateratzen dugunean, eta gustatzen azken horretzean, gustatu garrantzitsu egiten zai, badago bai sektore bat, zinetan, gero zarata gehiago, komunikabideetan, gero zarata gehiago sortzen duna, eta da ez, hauretan erabena. Egoera, errealitatea existitu egiten da. Eta behigia da, komunikabideetan eta gaia ulatu egiten dira. Dago beste sektore bat, adintarko da goberran da, egoera hori ukiletik da, baina zinetaz ez den hitz egiten, edo nik behintzat ez dut entzuten. Komunikabideetan behintzat ez dut entzuten. Eta da, hemen txan. 70, 75 urtetik gora.
Horrela, beste errealitate bat daukaguna, errealitate hori existitzen dena, eta oraindik eta errango nuke tabuagoa dena, aixiagoan ematen dena. Hau da ere, nik erran autokritika moduan, hau ere bada gizartearen erronketako bat. Honen berri ematea, errealitate honen abordaje integralago bat egitea. Hau, errealitateko bat izan behar aspektu bezala, ez badu hitz egitean ematen ez dela existitzen. Ordan ematen ez dela arazko bat, ez dagoela. Lehendabiziko pausua, kanpaina gehienetan bezala lehenik dena hitza jartzea. Existitzen dela jakitik, horrekin batera, gero poliki identifikatzen hastea. Hemen ematen du bai, 70 urtetik gora, ematen du, inoiz ez du egiten dut, ematen ez dela existitzen, eta da, gure izatzen dagoen errealitatera. Horrela eta nik orain arte komentatu dizkizuena eta pixkat ere bizio honekin komentatu dizkizuena da, nola baitere, eta gure azpimarratzeko berriz ere, guk lan egiten dugu bat ez dira gure diara fokua da, suizidio bidez, senitartekoren bat, galdire bitutuna, anulaiteko famili edo kidea, doluan egiten dugu lan. Claro, eta lehen aipatu dizkizuen datuak ere honekin dago lotuta, eta guk egiten dugu lan punta honekin. Eriotzekin edo hoberranda edo xetasun gehiagorekin eriotzuta gero zer. Zer gertatzen da hor gelditzen dira familiekin. Eriotzez gain, beste realitate bat dago saiakera direna. Eta hau beste mundu da. Hemen ere, estigma handia dago, tabua dago, eta nahiko isilean eta nahiko bakaren eramaten den edo kudeatzen den gaia da. Hemen ere datu ezberdinak daude, ez dago datu garbilik estatu mailan azpimarratzen duen seiak ere egon nahi diren, baina bai badaude zenbait ikerketa azpimarratu egiten dutenak, heriotz bakoitzeko 20 bider saiakera egon daitezkeela. Mundu mailan, bai? Heriotz bateko, garekiko, 20 bider saiakera gehiago. Ez errealitate bat. Izebergo honetan, eta da, ideazio, edo pentsamendua. Heriotzarekin, norberaren heriotzarekin loturiko pentsamenduak. Eta hemen ere azpimarratu eta bere garrantzitsu egiten zait, uste baino ohikoagoa dela. Hemen ere badaude datu ezberdinak, uste dut, munduko osasun erakundeak joazeneko bat urtean. Ikerketa bat egin zuen mundu mailan, eta ez konfunditzen, kalkulo, emaitzak zioten zen, populazio mailei dagokionez, gizartearen 35%, 35% iris daitekeela, bere bizitzan zehar momenturen batean, heriotzarekin edo bere buruz beste egiteko gazeteko pentsamenduak izatera. Momenturen batean. Hemendik ere matizan bietik inbar dira, Zerfinan ez da berdina, bizitzako egoera espesagarri baten aurrian ez, konkretuki momenturen batien pentsatu izatea, edo ez pentsamendu hori ez, lehen egan duten ezala ez, denboran zehar mantentzen, hori egoera disentan da. Eta gero, arrandizudan bezala, gu sektorean kandu, zuzenean honek ez zer ikusia daukuna. Doluan. Honi deitu izaio posbentzioa. Suizioaren gaian, azpimarratu edo beriztu dira prebentzioa, interbentzioa eta posbentzioa. Prebentzioa referentzia egiten pixat izan aldion bezala, ez suizidioaren prebentzioari, ez aurreko lanketari, hau honen parte izan daitekena. Interbentzioak referentzia gehiago egiten dio, arriskua identifikatu denean, eta pertsona bat edo beraz daugarrian dagoenean, pertsonarekin lanketa egiteari. Eta berazkenean posbentzioa da, behin pertsonak bere buruaz beste egin duenean, ez, bere inguruko senitartekoekin lan egitea, gorko kartzen da. Horan ikusten duzen bezala, errealitatea bere ere zabala da. Orduan hartu da ez, behan nolabaiteko fenomeno ezkutu isil sekretu bat, errealitatea zabala da. Suizioari buruzko mitoa.
Egin behar dut, momentutxo bat kendu bat dut agian belarritakoa, zen dut pixkis, ez da, eta lehen saiatu nezken zinta dut asunen. Ordan, bueno, ingo duan etxen deskantzutxo bat, minutu batekoa, zatezen gurta, zai ez, belarritak bat egin lehitukonez, eta xautazuk ere barkatu den. Horrein ikusiko dugun hemendik aurrera jozti diferentzia, gire horretako Horrein jarraituko dugu suizidari buruzko mitoekin. Hau da lehen erran dizuena, hasieratik erran dizuena, nire ustetan ere pertzepzioa da, suizidian inguruan ikasteko, lehenik zenbait gauzak desitasin behar dira. Eta desitasin behar ditugun gauzien artean, mitoak daude. Ohartu ingo zarete, eta hori nik gomidatzen zituztet ez, zuen buruai galdera egitera, hori ikusiko ditugu mito ezberdinak, eta hori gomidatzen zaituzte zuen buruai galdetzera, ea, orai aurkeztuko izituan mituen artean, zenbat irentxi edo jan izan dituztuen. Nik jan izan ditut, eta behin ikasi nituenean, nik uste ez dela dela. Gomidatzen zaituzet, noraiteko hausnaketa edo irazketek ikio izatera zuen buruarekin. Beste gozak eran badezuena, eta mitoak lantzen ditudanean azpimarratzen dudana da, liburu batean irakurri nuen, suizidari buruzko mitoak badaukatela funtzio bat. Eta autorenik azpimarratzen zuna zen, suizidari buruzko mitoak daukaten funtzioa dela, pertsona, alegia mitoa inesten duen pertsona, geldirik mantentzea. Horai erranda, batik igual ez dela ulertzen, baina horrela adibidekin ulertzen duzue. Erran duan azken finean da, nik mito hau, ikusko ditugun mitoak iresten baldin baditut, sinestiten baldin baditut. Nik ez dut eusen egin, geldi dut. Hora ikusko. Mitoa barazpada, pentsatzen dut denok ulertzen duguna mitoak zer dien, eta azpimarratzen ez bat hor bezkiet, ezen finean dira, mitoak dira, gizartean zabalduta dauden uste batzu, uste okerrak direnak. Edozein errealitatearen inguruan, kasutan suizidioaren inguruan, gizartean zabalduta dauden usteak, baieztapenak, gero errealitatean okerrak direnak. Nahiko ohiku batetik hasiko gara, nahiko ezaguna da, eta da, hil nahi duenak ez du erraten, edo hil nahi duenak ez du esaten. Eta hau, nik uste, askok entzun duzela. Honekin batean dator bigarrena, bai. Suizidatuko dela esaten duenak ez du egiten. Esaten duenak ez du egiten, eta honekin batean datorrena da, egin nahi duenak ez du esaten, bai. Bilakatu zinean, bide berdinera doa. Zena errealitatea. Eta hemen ere, matiz ezberdinak daude. Ehuneko unak ez du esplizituki adieraziko. Zer da esplizituki adierazia? Verbalizatzea modu esplizituaria adieraziz. Nire dugat ez egin zoruz. Ehuneko unak ez du egiten nahi. Portzentai handi batek, ondo ez hori beste modu batean adierazten du. Baina bai egia da, askotan portzentai hori, interpretatzea. Ez dut antxatzeko jogu, bizitza unerda da. Ez dut ezertarako balio. Horrelako mezuek, nolaiteri implizituki adierazten digutena da, pertsonaren bizitzatik deskonektatzen ari dela. Deskonektatzen ari dela. Baina ez eta esplizituki ez adierazten suizidio kontzeptua, bere burua ez egitaren kontzeptua, implizituki adierazten ari da dagoela ondo ez sakon bat. Eta hori da, haintzat hartu behar duguna. Agustikatera esperientzitik errango dizuet. Gure familia erretzen zinez. Nire eta adibidez, nik ez nion inoiz entzun esplizituki bere plazestik gozula. Baina behin, eta hau hori elkarrean tribia bat pasatzen zaigo, behin pasatzen denean, buelta ematen duzu atzera, begiratu izan duzu iragana, zordan hasten zara, gauzak lotzen. Eta hor hasten zara, gure kasuan hor hasi, baditut esaldi batzuk ez, alena erran duzudana, zoetik profundo no se muerte, pero badiarezelako esaldi batzuk argiten dituzunak, eta erraten duzu, dira, honekin zer ari zen, adierazten honekin norak ari zen bideratzen. Zertzen duzuan.
Horregatik azpimarratzen dugu, alde batetik dago espirituki adieraztea, badauden senideak espirituki adierazten dutenak, badauden, eta batzu dauden, agian modu implizitu batiak. Gero benera hori realitatea da, eta espirituki adierazten denean, edo baita ere implizituki itzaile dozen erraten. Ez da alako megafono bat azten eta mundu guztiak erraten. Ezik eta tarteka izan daitezke, senideak. Tarteka, adibidez nerabe baten kasuan edo, gainera ez da bisotuta dagoena, izan daitezke kuadriak bat. Beste sektore batean, berdinkideak. Askotan ematen du ez, familia sensazioa da, ez zergatik niri ez. Agin beste poko beste nonbait ere zabaldu zen. Hori azpimarratze aldera. Eta errandakoak, daude goera, espirituki adierazten dira. Eta naiz eta espirituki adierazi, eta orain behazko ustenikaren funtzioa, naiz eta espirituki adierazi, nik uste baldin badut, hil nahi duenak ez duela esaten, niri senitarteko batek edo inguruko batek esaten bat nahi, eta nik hau sinitsi baldin badut, pentsatutuko duen izan da, bueno, lo dice no lo hace. Esan nindu. Nola esaten duenak ez duen egiten, geldirik mantenduko nahi. Hau gizatzen dago arazo bat, eta gizatetik atenen, eta profesionalei erreferentzia eginez, baita ere. Profesionalak edanean, gehien bat azpimarratuko nez, gehien bat azpimarratu batako, gehien bat iratuko nez, psikologo, psikiatra, medikutara. Zergatik diota, gure elkartean badaude bai, senideak etorri izan direnak, zeintzuk aldez aurretik, beren senidea bere buruaz beste egin baino leno, familia mediku, psikologo, psikiatra dutena belakoekin egon zirela, bertan, verbalizazio egon zen, eta profesionalaren erantzuna agutzen zen. Ez que lo dice, no lo hacen. Horrek gero, suposatzen duen utxunea, ikaragarria da. Ez du, aditu alimazara, daukagar esperantza da, zu jakin duzuna. Eta zu nire esaten badina zu profesional bezala, el que lo dice no lo hace, nire, ez nik sineskitan zaitut ez, eta gero datorren frustrazioa ikaragarria. Horregatik honekin ere, kontu. Lehenengo dia, errelazionatu. Hirugarren unez, hirugarren tanaz ariatzen duena, bere gure beste egiten saiatzen direnek, ez dute hil nahi, alardea hartzarik. Piskat gaztelera zerratzen den, alardeakin arreferentzien ez, llamada de atención. Ez dute, es una simple llamada de atención. Ez du hil nahi, ari da arreta deitzen. Hau errariteta gore bada, erramita gore bada nolaiteko badu bere komplexitasuna. Zergatik, oraindik ere badako sensazio hori, eta nik erremoduke nahiko zabalduta online, eta batezera azpimarratuko nuke arian mirabengan, edo ikastetxe eremuan, zabalduta dagona, ez dure hori ez du nahi, arreta deitzen nahi. Llamada la atención, palabra egiten nahi, azler duzu, eta horrela egiten dira. Nik beti erraten dudan honekin dututa da, gauzak egiten eta bai, pertsona bat, eta nire berriz kakotxak ere lepetuz. Kakotxen artean, gutxi gora bera, orekatuta dagoena, inorrez dago nintiko guian orekatuta zakzire, gutxi gora bera norbait orekatuta dagoena, benetan, norbaiten arretan, zeituko luke, alegia, bere helburu arretaz deitzen izango litzateke saiak eratekin ez. Alegia, es una simple llamada de atención. Ez da gehiago dago. Hau nerabekin adibidez, lastimarazten denen, nerabekin egoten izanian eta, hor, estatzen zuten, eta norbait bere buruan kokatzen dute, ez? Ni nerabe bezala, ez, gutxi gora erakutako erekatu nagoen, nik ez dut egu egingo, arretan izeko. Horan zerbait badago. Eta nik hemen ere azpimarratzen duan beste alderditako bada, nahiz eta ez guazen erratera. Nahiz eta agian saiak ere egitera ez dut itxi, verbalizazio batean giratu, denagon, irabe batek, heldu batek, pertsio batek oroak, hori dionean, zerbait bilatzen nahi da, zerbait dago atzetik. Ez da arreta deitze utxo. Bai alde batetik, eta ero batetik,
Ikustea zonai sektoretan, ez, borroka hori dagoela oraindik ere, ez arretu ditzen, arreta ditzen. Bai, etxitzen puntua zinetan, bueno, jarren, baina bale, arreta ditzia. Arreta ditzen ari galduna da, arreta behar dulako. Agian ez dakila pasatzen nola eskatu. Horren manu behar. Konklusio bezala, verbalizazio izan, saiakera bat ere iritsi arren, nahiz eta nik pentsatu, hau ez doala arreta godila, arreta deitzea, puntu, ez pertsona puntu horretara iritsi denerako, zerbait dagoela atzetik. Eta atzetik dagoen hori, errefrestu behar dugu. Hoi ez dugu da. Laugarren, eta hori pastela handia da. Hori pastela handia da. Suitea ekintza goizta da. Eta, bueno, hilotzetako batzuk ala pentsatuko duzuen. Ez da bai gai potentziala, izan daiteke horren. Zergatik, guri elkartean ari zerbait ez duena pertsona, ez horienekin ere, baren baino askotan dira. Nik gogoan dut, gure aita bere gure zentzunean, bai egon zela pertsona, denbora gutxi kontestualizatzen dira, Nafarroa naiz, Gaztangoa naiz, Gaztanen 15 herri daude, ez dakit zuetako batzuk ezagun izango dute, Gaztango alderdia, 15 herri dira, eta nire herri txiki bat ez ba. Herri poikoi. Herri txikitia, 150 aldiz izan lehen. Zagauz eta lehen geratzen da, txikitia. Eta nire familia, nekazar familia, eta guk lehen, ardiak da benitzen. Piskat artzain munduara dago izan denak, ez? Lotzen balen dago ez, artzain mundua, ardiekin, eta gainera abendua. Abendua guretzak izaten da, garai, fuertia, lan aldetik lan handikoa. Lan handia da, lan handia. Hau kontatzen dizuet, ez? Egon zen inguruko pertsona da, edo lehintzena, aitegi eta gutila, aste batera, bi estetara, eta hau erantzula. Zura eta feoista, gara jontan joan dela, eta zure ikutzatez, lan guztiakin. Nik aitortzen behar dut, lehenengo minutu horietan, belarrean, batetik sartu eta batzetik atzen, ez zut, ez esaten. Mira, esaldi horietako horburutan geditu zaitena. Eta inezatzen du, ez? Eta da, nik honetan pentsatzen duena, zena pertsonak pentsituko dute berdina. Zena pertsonak pentsituko dute berdina, egoista diela, eta soilik, haien buruan pentsatu dutela, ez dutela gainontzekoetan pentsatu, eta puren dutela. Jakin nahiko nuken. Bakit honek espositze publikoa. Ez ditu ez begaletzen, ez? Zenean, baina hola da, izaten ditan, hausnarketetako adinu. Sensazten bat nik uste baino gehiago, hala pentsatzen duela. Egan izan bezala, elkarten honek ere ez mugimendua, sortiten du. Eta gehienetan ondore berdina egiten gara, honek ez du egoismo kontuaren hortik, egira ezberdinak jakin afekzio. Nik batzen ez elkarten egontzela pertsona gazte bat, eta bera hausnarketa, mantzegoran egin inguruan pertsona honek bere irisbidea galdu, eta berari ere iritsi zaio antzeko mezu bat, ez? Iritsi zituen mezua zen, pertsona hau egoista ez, zuek bere minean bakarrik pentsatu dula, eta horrei zuek bakarrik gelatu zarete, bera gabe, ze egoista izan den. Gure elkartean egon zen honek, erantzun gintzen. Ez zuen nik bezala egin hola belezitatetik sartu eta belzetik atera, izik erantzuna zen ziren. Erantzuna, edo, ezakit erantzuna bere hortan, erantzuna da osna zintzen. Nahi bira, nire burrak izalatzen sortu zaizkin, nire hau sesgo hori. Kontura hausnarketu bat izan zula, ontzikoko hausnarketu bat izan zela, eta hausnarketu bat izan zen, zeinetan pentsatu zuen, bera hausnarketa, berriz diot, nekez behar nahi, ezakit azkenean nola gaiteko norberan erreflexioa.
Berak zen, egoistak haiek ote dira, edo berak zionatzen, edo egoistak familikoak izan dira, berriz diot, menazkimaratuko, edo egoistak familikoak dira, jakinda segidori sufritzen dagoela, nolabait ere kate motzera lotuta mantentzen dutela, gero haiek ez sufritu behar izateko. Hori da, izan zuen, hausnarketako bat. Ez? Pixka joko aldatzen zion. Egoismoaren kontuak ere badu perspektibarekin, ez? Nondik eta nora begiratzen dut. Nondik eta nora. Eta berak hausnarketa hori ditzen. Ondorio ez zen, Rafael Ezarekin izan da, ez dela bat egoista dela edo bertzi egoista dela. Azken binen errealitazia zein da. Iristen dela, pertsonak berriz dioten, pertsonak iristen dela, erantzi batekin, zeina urez betetzen da, betetzen da, ez du bertza alternatibaren ikusten. Sufrimendua horretan ez da egoismoa horretan ez da bestearen minaz dula izatak zintezik, beristen da kontra zintzen, ez dakien ondik jo. Eta bere horrere, badezen baik egoera, eta egoera ezberdinetan ez, esimitatzeko behar izateko dutena, zeintzutan, haien senideak, hau zadiazten zen, karga bat sentitzen zela. Karga bat sentitzen zela, eta adierazten zela, zuek mil gabe hobeto ondo zareten. Horrez, ere egon daitekela, nolabaiteko uste bat, ez bere buruaz beste egiten duen pertsonaren baitan, zeinak adierazten dian, ni joate baldin manaiz, nire arazo eta nire familiaren arazoa bukatu dudan. Horrez realitatzen zuen garen jazen dugunen da, negatibo simplifikatu, historien atatxoa zamotik ikusi, ondoreztatu egoistu izan dela, familia hamekan biziduratuz, familiaren nabidetik intxetu gabe. Benetan ez dakigunean, pertsona horren buruan, zer zegoen. Bosgarren hipoa, suizidioa inpultsiboa da beti, eta aldez aurretik ohartarazi gabe gertatzen da. Lehen aipatuta zareten, bai? Eta hau ere ja horrela zizue. Aurretik ez ditut gogorarazi, baina gogoratu esena egon ditudana mitoen inguruan. Mitoen funtzioa da, pertsona geldirik mantentzea. Orduan, nik sinesten baldin badut suizidioa inpulsiboa dela, eta bere buruz beste egiten duten pertsona kapatzien egiten duten gauza bat dela, ez dela, aldez aurretik ohartarazi gabe gertatzen dela, ez dagoela sinalerik, ez dagoela arrastorik, nik ez dut ez egingo. Impulsiboa baldin bada, eta ez baldin bada aldez aurretik azkarnetaz jabetik nik egin dezaket, ezin dut eusi, ezin dut ezer ere, ordan geldirik mantentzen, Orduan ez dut ekintzara jotzen. Lertzen duzu ezer den arren nahi dudan, ez da? Ekatiko mantentzarekin. Dena ipaturikoa. Ekintza azkeneko klakura izan daiteke. Izan daiteke. Baina aldez aurretik gaur pertsonak, edalontzi bere intzagida eginen, hor badago bai aldez aurretik, pertsonak daukan sufrimendu edalontzi bat, beteta daguna, pertsonak ez du bertzen bere ikusten. Horrek egin dut. Baina aldez aurretik edalontzirik betetzen da. Kasu batzutan, berriz diot, kasu batzutan edalontzi hau betetzea izan daiteke urtetako kontua, eta agian ja suizidioa familia sartzen dela, eta segikerak egon direla, eta ja familia kostiente da realitate horretan. Izan daiteke, hilabete batzuetako kontua, edo izan daiteke, astebeteko kontua. Aldatzen. Aman komunen dagoena, eta hori ez ikusten duguna, aman komunen ikusten duguna, pertsonaren bizitzan, zer gomendik ikaragarria sortzen ziola. Zertzela gai izan, kudeak. Zertzen modu bat kudeak. Horretan da. Hori da aman komunen dagoena. Eta gure ez biztetarran, Realitatean pasatzen dena da, zer realitatean dut egin izana. Guri lortzen gaituna, elkartean bat egiten gaituna da, suizidioa, eta suizidio bidez, nola bat izana. Hori da ez pixka gure enkargune hori, ez? Zuntxu hori, aman komun hori. Ero realitatea zein da, familie guztiak, oso ezberdinak, arras diferentzia garela, eta kontekstua, bizipena, suizidioaren presentzia ez presentzi guztiz aldagarria dela, familitik familia. Eta familia bakoitzak izan duen bizipena da bakarra eta familiaren baitan ere
Naiz eta familia baten baitan ere senitarteko bat galdu, senide ezberdin modu oso ezberdinean eramaten dute. Dolua oso individuala da. Naiz eta galera berdina izan. Seigarrena, pertsona batek hobekuntza seinaleak adierazten dituenean edo bere buruaz beste egiteko seigarren bizirik irteten denean, arriskutik kanpo dago. Hemen ere kontuz. Kontuz, lehenik eta behin, hobekuntza seinaleekin. Hemen ere gara egoera batetak, egoera kontutu bat ez da solasean edaitza egiten. Gara egoera batzuta, zeinetan agian pertsonak, bazen erratera, anonikoki oso den, edo familia bera ez, konsiente denez, egoera traketxo batetik pasatzen ari dela, traketxo batetik ari dela pasatzen, eta hobekuntza bat ematen den, gorakada bat, ez? Alaineko ikusten zaio, lasaiak ikusten zaio, automatikoki hitz egiten gara, arindu, izan gehi duzu batetu nioginago. Kontuz. Guk, elkartean, baditu familiek, gure kasuan ez dut ditu. Guk elkartean bai baditugu familiek, zeintzuk adierazki izan duten, hauneko horrelikatu uler gaitzagoa egiten du. Egoera, zeintzuk aitortu izan duten, esezue, en una buena época su vida. Alegia, historia bat izan zila, ematen zula hobetzen aizela, igual horrek egun batzuk beste batzuk hobetzen aizela, eta orduan joan zela. Zoi familiai uler gaitzitzen zaio, nola eman da, bai, hobetzen aizu. Hor, tarteka egon daitekena da, nola baiteko uste edo sentsazio bat, engainatuta nahi duna. Ez dut honekin gara nahi, engainatu egiten gaituztenek prezidentekin. Gogan izan, hasieran aipatu da Anibalen ekialdi. Pertsona ezkintzinen nolabait ere, dago eztabaida batian bere baitan, zeinetan, ez daki, bizitzen jarraitu eta sufritzen jarraitu, edo bere burua bezbertzein, eta sufrimen doi alde batera utzi, alegia eskentzatu akea izan. Anibalen ziotan egotia, bipolo horietan mugitzen egotia, horrek ere sufrimen handia daka. Pertsonan dan, eguneroko tasunian, sufrimen handia daka. Pertsonak erabakia hartzen denean, eta erabakia denean, nire buruaz beste egitea, erabaki, gordintasuna, kontutan hartu dut, zai bat eta zain garela, erabakia hartzean, pertsonaren automatikoki zagago esentasun puntu da. Zergati, jarri diote bat. Jarri diote bat eta hartu erabakia. Horrek agin diten duen. Desgaste hori alde batetik bestera bat, aurtzia izatu duik, ez du. Ziartu dela bat, eta baki bere zuten daia bukaera jarritu dela. Gara, hoi kanpura zerra nila direzten ala? Lasaiago, harinago, alaiago, horrekin nahi egiten du. Berez diote, ez da jaustintek egiten den zera bat, ez eta harintasun sentitzen. Hoi egon ditezen. Eta bere buruaz bertziteko saiakeratik bizterik irteten direnean, eta nik hau ere bizun dut, hemen ere kontuz lehendabiziko astearekin, lehendabiziko bi asteekin den, zergatik. Eta, bai, nik ez hau izan ditu saiakeratik dituzten pertsonak, eta, saiakera bat egin dutik, adibidea jartzeratik. Donostiko ospitalian, dituzo bat agur ostu. Bazen ez pertsonaten hori gaten, ingresatzen induten dian da, zen, halako burbuja batean sartzea bezala. Burbujaten horrekin zer da ernaizuna. Azkenean zela, errealitate bat, zeinetan, ez zeuden bere eguneroko estresoreak, ez zeuden bere gilearrak, ez zituen kezkak, hortzegon, aislatuta, bere errealitatetik. Bere, azken finean kontutan hartu gara dugu, bere errealitatea edo bere eguneroko kontestua ere sufrimendu iturri sortzen diona. Sortzen alduena. Eta ingresoak ere izan daztekana da, nahi garrian erabait ere, burbujatxoa sortzea, eta arazo horiek, eguneroko arazo, zaitasun, sufrimendu iturri horiek ez dauden. Errealitate paralelo bat da, gardezak egu, kapitxen hartzen. Pertsonek eraten zina zen, gaina berak, komentatzen izan ziren bai, hortik atera eta geretako bat, azkar eman zu hortik.
Geroztik, eta zer gauden, pum, etxera ikitzen zen, bete. Egon naizez, demagono egun batzuk astelete, arazorik, goazen arratera, arazorik, estresorerik, suplementu gabe, beraz, hartu dute, pum, atera. Eta, zerotik, egunera. Zerotik egunera, berriz ere zure egunerokora, gainera, eta hori irazten alatu egiten zen pertsonanek, eta zen, zure ingurukoek, askok ez, eta askok zalantzea ikizte, non egon zen. Eta horregatik, estigma, zama, begirada gaigarri bat. Hori alde batetik daukagu, beste batzuk, bere zuturin ezan, ere eguneroko horretara, gehi gainera daukat ingurukoen begirada hori, errandez. Horregatik, kontuz, pertsona saiakera baten ondotik, eta, zertzagoetan, ingreso batetik ateratzen dienean, nola egokitzen den hori ingurunera. Ze ez da, eta hemen ere familiak izan ditugu, zeintzuk ateratzen duten, pentsatzen duten, edo espektatibatzen, ingresotik ateratzen denerako ongi dago lagoza. Hortik aterako da ja ongi dagoenean. Ongi. Antxibite horrekin kontu. Zazpigarrena, eta hori, nik hau bere zola ez neukan hola entzun bat horrela, nire bai zartera aipatu gunenetan batzuk bai. Eta da, suziak aldagai edagarria dituela. Askoat honekin lotuta, gogoan dut, pertsona batzun zalantza beratzen zenean, ez? Zergatik familia batzutan badirudi badela generazioak taka, ez? Igual, aitonan, nausaban, ez? Daudela zer, hor da, zorai genetikoa, bago doleko zehozu, ez? Sensazio igual kanpotik ikusita, dirudi. Bagian da behin dut lobera da. Bago zehozu. Adar generazio. Hori ikusitan, familia batzutan zaurgarritasun gehiago, no? Bertu hartuetan ginean. Erantzunatzen dago, momentu arte ez da identifikatu inolako mutazioak kromosometan zeinek adierazten digoten ez, badagoela da komponente genetiko identitario bat. Momentu dago, usatzen den eztabaida da, eta eztabaida hori interesgarri ditzen da ikasketarena. Nik zer ikasi dut. Zer ikusi eta zer ikasi dut. Honekin nahi dudan azken finean da, genetikoarena, zalantzen ditu jalizan bizako. Zogartu zako erentzik, oinduzte ere esatzek abida, erraten denetik. Nire zalantza baitu zerbait topatuko dutena, nemuta dira ez erraten dena. Ez nahiz osartu, Kontra da ez adar bazan ditan dena, nahiko lerratutan hau agerrotan, eta zer ikusi eta ikasi dut. Azken finean, goazen nire gula, jarri duz. Bai, ikusi dut ailaren egoeran, aita, suplementu egoera bat emandutik, edaron gehiago urretretek azenien, klako dintzunean, erregulazio esentzia. Jasokitzetik uzeri, dukatu. Ikoik ikusi ikasi dut. Nizan dikotan, alderri egatik zaurgarritasun egin dut. Oso bertsoa izan dudalatik, bi izan dudalako, eta nik azkenean eta hau isakere zidirazetik generazidera alaila azkenean nik aita, ez alabarezan nik aita errekalita daukar. Ama bat errekalitiaz, isakez, referentzi berlore, alotik, anikotik ikas dezaket. Zalizan tortan zaurgarri betu diteke. Gainera badure horrela zenbait dago, zeintzuk adierazten duten, zergaiatzen zogoratzen zenbat biderri egoten, baina errakonutio bai lau bide zaurgarritasun gehiago dagoela, azken zinean, norbera bere buruz beste egiteko, baldin eta inguruko zeinderen batek ere buruz beste egin dugu egiteko. Pertsona zaurgarria gara egitera. Zergatik, ezagunik gehiago eta erreferentzia hori azpimarratu ezakit. Gero ere badaude, beste zenbait komponente edo beste zenbait arrazoi egon daitezke, eta gogoan dutzen emakume batek ez, eta batez ere hasi errango nuke, senitarteko batzen denean, eta orokorren garirekin egin dute, iriotik orokorren egin dute, buluarekin orokorren egin dute. Badago nahi bat,
Eran ez dakigu nahi espiritual bat, pertsonarekin beretik hartuko. Pertsonarekin beretik hartuko. Duela jarriz, ama batek besemea bat du, irmanetan jarriz, eta ama honek gero egiten du, nik berarekin entartzen ditut. Nik berarekin entartzen ditut. Nola dudezen baita aldagai, elkartu egin daitezkenak, beste zenbait ez, nortasun aldagai ere egon daitezke, pertsona zaurgarriago egiten ditut. Ia, eta guztetako nire pentsatzen nahi da, gero dago ere pixkat aurkako poloa. Batzuk zaurgarriago bihurtzen diren bezala, beste batzuk erresilienteagoak. Nik, orain badakidala zer den hau, eta zer eragin sortzen du gizartearengan, familiarengan ere ikurrikuntana, nik ez dut digo. Niondik edo, badakit zer den. Bertzen bipoloak egon daitezke. Bata, identifikatzeko prozesua eman daitekena, eta ni ere bertan egiz naiteke, eta gero bertzetik izan daiteke aurkakoa, erresilientziazkoa. Nik hau badakidala zer den, ze ondorio, ze realitate ez beratzen den honen ondotik, nik hau ez dut errepikatuko. Momentu hori nik, puntu honetara ez iritxiko da, ditugu bipoloa. Zortzigarrena, hemen, bere buruaz bertze egiten dutenek edo saiatzen direnek gudina astero dute ere, eta hori nahiko izena da. Eta hemen, kritika aite aldera, segun ze sektorerekin, daude, alde batera beste behinen duten. Alegia, mito hau abestuko dute, edo ez. Zina erabitaria. Denek ez dute. Buruz esunarezko da. Duela zamitzen familiozen harremanetan, eta emakumean, bere bikotea galdu, duela gutxi. Emakume honek erantzaren egiten zen, su ematen ziela, serre handia sortzen zitzaela, entzuten zuenean, bestetu marido tendría, ¿no? Tendría un problema sentimental, estaría deprimido, con depresión, horrela. Emakumeak ere esan ez. Nire senarrak ez zeukan buru osasun arazo. Bi estresore potente elkarren zituela, nire senarrak ez daukan buru osasun arazo. Un poco elagartu ilgarren zien, eta ez da izan. Eta emakumeak nire frustrazio sortzen zela. Nik elkarren zer da ikusi duguna. Existitzen da, dena da, artikina buru osasun arazo bat izatea, okona ez dut Itzai dezakigu depresioa, itzai dezakigu nahazturiko da, itzai dezakigu gaztilen esan den trastorno límite de la personalidad, o con nahaztea. Zorgarrik izan dira hasitzen du. Ordea, eta ni hemen geratzen ez honetan, ze puntutaraino ote da diagnostiko izatea, edo ez izatea, edo ze puntutaraino da diagnostiko horren ondorioz egon daiteken sufrimendu maila. Berriz ere izten gara amankomuneko puntu batera. Nik lehen aipatuten metetiko baitean, nik ere aditozen egiten dut lan, eta aditozen lan egiten dugu, buru osasun arazo dituzten pertsonekin, eta baino zibitarmetokin. Eta ikaragarria da, eta ditu pertsona depresión estratekin, eta marra dira guztiz ezberdinak. Agian aietako batzuk ditut honen lan, agian aietako batzuk igual egin dut isaiak eman, baina aietako batzuk ez dutik nioiz pentsatu honetan. Inoiz. Horren, ze puntuteraino da, diagnostikoa ez, ze puntuteraino da, pertsona horren baitan dagoen sufrimendu iturria. Eta hemen ere azpimarratzeko, eta gero ere ikusiko duguna da, sufrimendu azitza egiten honen, eta sufrimendu kontzeptu uste dut desentegan dela, gaztimulatu dela, kontutan ez behar dugu, subjektiboa dela, sufrimendu ere dela individuala. Nik sufridezak eta arrazoi batengatik, baina agian zuk ez, egotzuk sufritzen duzu beste arrazoi batengatik. Agian zure arrazoia, nirezoa da, kontak dira. Baina direta betxean desente ikusten non. Desente ikusten non, gurasoak ez da gai konkretu batean, baina ikarri dugu batzen, sufrimendu iturri ikaragarri bat, baina maniko ez. Eta horrela, zaitasuna dator. Zergatik? Sufrimendu iturri ezberdina daudela, eta berri diot, suizidian asko gutxenagoan faktori da, sufrimendu beteriko da. Horrela, intzatu dugu izan.
Bederatzigarrena, arriskuan dago pertsona batekin suteari buruz hitz egitea, hori egitea bultza dezake. Berriz ere, lehen aipaturikoa, zen aipaturikoa. Nik sinesten baldin badut, nik hau sinesten badut, hala, nik pentsatzen baldin badut, arriskuan egoten den norbaitekin suteari hitz eginez gero oitea eman dezakeela, nik ez dut hitz egin, jendez osatu geldik mantenduko nahi. Hemen ez da despasatzen. Hemen ez da ez ere pasatzen. Geldirik mantentzen. Zein da errealitatea? Eta hemen ere, errealitatea osa, konstientzia kontuetetik, ez dugu bizitza konpunduko, baina bai egia da, espazioa sortu ez dakegula, eta pertsona gauta ondo ez doi, adierazteko. Emateko espazioa, zinetan, hasiera maila hori, zeztirenaren hasiera hori itzuri dezakegu ez, egon ezin hori jeisteko. Konpondu egingo dugu ere bizitza? Ez, baina non eta bera ohartzen den, nik presnagola beren zuteko, eta ez, pixka desago hortan lagundu izateko, baina pauso mundia da. Eta agian, lehenengo pertsona zara, hori ematen diona. Hemen, tartekatzen garatzen aipatzen dut, Eba, Agusti eta Eba, Agusti notikia gau dira, elkarteko sortzaileak, Eba erizaina da, eta egiten zuen izan dut, lozdegira adibide hau, grazia egiten dit. Nahiko adieraztea bai dela egiten bai. Eba erizaina da, eta berak pixka konparatzen zuen, tabakoaren inguruan egiten zuen galdera batekin, eta Eba egiten duen galderetakoa da, funts. Resposta, bai, ez. Erratzen duena, bai ezkorrago ez. Agian bada egia ere ezkuta ezakela, hemen ere pasa daitekena da. Ez duenak erratzen, zongo izu, ez. Baina agian egon daitekela, egoera da, agian da, garrira. Ez dut inoiz bera, baina tarteka pentsatu izan dut erratzea, eta hau komentatzen dizu. Jarrizkoan hau netik nuen. Bai, ez nahi iritsi, baina bai, izan ditu dela pentsamendu da. Berak adibide ezartzen zuen eta nahi behixente gustatzen zait. Alegia, berak esaten zuen zen, pertsonatak esaten dizuna, ez dut erratzen, galditza horrel, ez di ematen erretzetu gogoa. Nik ez dut erratzen, eta nahi galdetzen ez du erratzen duzu, nire zintzoki nire erantzuna dezezkoa, eta galditza utxak ez dik erretzeko gogoa ematen. Hamargarrena, bere buruaz beste egiten duen pertsona, koldarra osarta da. Hau da, egoismoaren kontuarekin aipaturikoa bezala. Hemen ez gara egoismoan, koldarkerian edo sarrien sartuko. Berez ere dugu, oinarren daudenak edo oinarren manera egiten dela, sustitutzen ari pertsona da, punto. Zer gertatzen da, koldarkeriz edo ausardiz bustitzen baldin badugu errealitate hau. Koldarkeriz bustitzen baldin badugu, alegia, gure egunerokan azkenaligunan ez zabaltzen, bere dutaz beste egiten dituzten pertsonak, osaiakerak egiten dituztenak, koldarrak direla, hau zabaldu egiten baldin badugu, biak topo egiten baldin badugu, pentsamendu edo saiakera bat egitea dagoen pertsona batekin, eta guk mezu hori zabaltzen baldin badugu, eta pertsona hori konstiente baldin bada, ni mezu hori zabaltzen ari naizela, pertsona hori ez da zabaldu nire esatera hori pentsatzen nahi dela. Zebera badaki nik esan dudala, koldarrak. Eta nahiko nabete koldarra batean, ez di konfianza honetzen transmititzen, ez di erosotasuni transmititzen. Hausardiarekin aurkiko gertatzen du. Nik hausardia bustitzen baldin dut errealitate hau, eta zabaltzen baldin badut, eta bere buruz beste egiteko saiakerak edo pentsimendu dituztenak hausartak direla, agian, hirukoren bat, egoera zaurgarri batean dagoena, hori entzuten baldin badu, agian dut ez horreta. Nigelatu kontutan, izan behar dugu kontuz ez determinera ditugu. Amaiterarena, adimititzen diak eta arazo larria dituzten pertsone bakarrik egiten dute bere buruaz beste auzoren eta nerabezaren ez dago sortziari. Hau da, horretan ikusi dugu. Horretan ikusi. Horretan nerabezitrik hasita, adineko pertsonera gara. Eta bere benere dagoen puntua da, lehen azpilu dut. Eta da, arazo larriak dituzten pertsonak. Azter arazo larri da. Pertsona baten dako baten arazo larri da, agien pertsona baten dako arazo larria bere laguninarekin ez da bat izatea.
Agian pertsona bat enamoratu da, beteko bat ezin dutzen. Beste, hau da lehen agartu duzuna. Ez da horren beste, eta nik uste garko hau dagoela. Ez da horren beste egoera objektiboa, el hecho, ez esaten dena. Ez da egoera horren beste, baizik eta nik nola bizi dudan egoera bai. Nik zer eta aurrekorekin begiratzen dudan, errealitate. Niretzat ze erran nahi dauka errealitate horrek. Niretzat garantzia baldin badu, niretzat egoera horrek garantzia baldin badu, berdintzuna arazo. Niretzat ez baldin badu garantzi, pozan ez dira. Ez dut arazo bezala egitatuko. Erabeekin nagoenean, hau, honen oinarri ulertzeko jartzen dira begidea, eta nahiko adierazgarria da, erratzen dit, imaginatu, denek egin dula azterketa bat, eta duen gainera jartzen matematika. Matematika da horren irakasle bat, que puede dividir. Eta imaginatu, denek atera duten eta berdin. Asmatu dituzela galdera berdinak eta katxin duzela galdera berdinetan. Eta atera duzen notas, 7. Geran, hor sektore bat automatikoki ikasuna. Hor sektore bat egitaduna, joder. Nota berdina da, egoera berdina da, baina nola bizitzen den, eta guztiz ez berdina. Hau da, arite txiki bat, uratzeko, nundik datorren guzti hau. Araztekin da berdina. Nigo guanduz, nire aita bere buraz batzen eta azte batzutara, hilabete ingura. Inguruko gazte batek bere buraz batzen zula. Gazte batek. Eta goatzen dela inguruko bat etorri zen nire gana, gaztekien nire aitarena, eta goatzen dela gantzen zen, yo no entiendo. Si los jóvenes no tenéis problemas. Berriz oinarrien hau da dagona. Zer eta aurrekokin, edo zein da labada benerik, erabiltzen duzuna ez, jakiteko hau problema da hau ez. Gaur nahi gabe esatzera epaitzen. Zure arazoa da, zure ez, nirea batek gaur arazoa. Ez gara hoatzen, ez dela nire mina, bezik eta zure mina. Eta zure minaren abia puntu edo sorreran, ez daude nire mina dauden abia puntuko faktore berdinak ez berdina dauden, eta hor hankasatzen dugu. Zer uste dugu nire mina sortzen dian, sufrieratzen dian guzti hori izango dela gainantzeko jarritu diena. Eta ez dagoela beste egoelari. Nire sartzen dugu honta. Hau lehen aipatu dugun analizikua, orduan salten nuke. Eta nahi dugarna. Eta normalen azken egeliko bezala gukaratzen du, xilpirazin apelitu. Eta honik entzuna dut, eta eta hilo jelenago aditzenen entzuten dut normen, ezin dela egin dut. Dena trebentzako dira? Realisti izan da, eta berrikatzen puntu horrekin aitortu dut, zer. Hau nintzen izan dira? Bai. Eta gire egia da. Hau nintzen izan dira. Berreztero mito honek, zertara eramaten gaitu. Izan ezin badi bakoranetu, zertako muitu arren. Zertako muitu, ezin da trebentzako, zagoen duzko. Eta gero horreak, normalen azken izan mito zela jatzeko dut ematen jolako ez mito jalako itxiera bat. Eta, xizidez ematen bat prebenitu iztek puntutara nio ez dauka zentzua, nion atetortziak, edo ontazitze egiteak, edo ni ez, nola baiteko ari, hemen dago arezkoa, ze puntutaren gori du? Imanen dira egitut, ez imanen dugu ez egin. Ari, frandagoa. Dena prebenitu egiteko? Ez. Hau nire? Bai. Gure helburua zein izan behar da, ariketa egiten. Hemen, arrisku eta babes faktorei dagokionez, ja bukatzen joan behar gara, momentu ditu alimentzia hori bai Neke kagatu naiz, ordu bentuak. Aipatzea dira, arrisku faktorei dagokionez, nik hemen izaten nire zalantzan ditu diapositioa honekin, eta hemen dago ideia bat
zuiela gazte bat ez duena, azkenean tatuatu egin duzuen, edo ez, dakit, baina da, suizidiz hitz egiten dugu nion, gogoan izan sufrimendu ez gara. Horren, arrisku faktore horiek sufrimenduak pilotuta daute. Baina horren dizu da, sufrimendu individuala. Horrez zain egiten du. Horrez zain egiten. Identifikatzen. Baina izatea lako begirada bat, eta identifikatzen jakitean bez egon daiteke pertsona sufritzen. Eta ez horren beste egoera. Ino bai egia da, bekazten nahi egoeraren, pertsona sufritzen eran dezaketena, eta orduan, arrisku faktore bezala ez, kokatu ditzazkegura. Individualak, arrisku faktore individualei dagokionez, hemen aipatzaldera, lehen aipaturiko buruz arazoak egon daitezke, gaixotasun fisikoak diren, baina sufrimendu izan daitezkenak, sustantzia guztien historia da, edo badago bat ez dugu nahi batu, eta da horretik izan dako saiketerak, eta bai ikusiko da, hau dela arrisku faktorerik handiena. Aldez aurretik izan dako saiakera. Historia hori izatea, arrisku handitu egiten du. Individualei da hori. Sozialei da okinez ikusiko ez da, hemen kolokurak dira, azken finean da, bizaki gehiagin sufrimendu asorrarazten adizkigutena, egoera ezberdinak. Aipatzalea, familiko gatazkak, famili barruan honetuzten gatazkak, harreman galera. Izanen galeretaz izanen dozekegu galera ezberdinak. Galera, eriotza bidezkoak, distanziamenduak, hausturak, isolamendua, eta hori garrantzitsua da, adibidez pertsona isolatzen hasten denean, bakartzen hasten denean, familia horretik lantzera parte ez pixkat solasten duna da, azkenean pertsona deskonektatzen hasten dit, ere ingurunean. Ari gorri horiek mozkiten ditu, isolatzen hasten da. Eta adibidez, pixkat amiragetik eta gauden dian, bulina antzeko egorak egiten dituzteko. Pertsuen burukoak izan daitezkenak, nola ez zaitasun ekonomikoak. Eta hemen baldez, hau da kritiketako bat egiten ziren, buru honetan simplifikatu egiten denean, buru osasun arazoekin lotutako egoera da, suizidioa. Kritika bat egiten zaiona, hau da, testuinguruko faktoreak ez dira aintzatatzen. Ez izan daiteken krisi ekonomikoak, izan daiteken etxe bizitza eskuratzeko zailtasuna, izan daitezken lanek arazoak, horiek ez dituela aintzatatzen. Orduan, zailtasun ekonomikoak, gizarteko azterketan, lehen arrazia izan da. Eskakisunarekin loturiko estres maila handia, hau izan daiteken adibidez lan esparruan, lan esparruan izan daitekena. Eta nila ez, aipatzen ere, ibarrak izan daitezken produktu artikuak eskuratzea. Eta gure garrantzitsua da, nire edukitzea, baliabideak edukitzea. Eskura garrantzitsua nintzen. Arrisku faktorez gain, baitu babes faktoriak, hemen aipatzea aldera, pertsonanak ez, gizarterako, komunikaziorako, eta nolabaitere arazoa konpontzeko nolabaiteko estrategia edo gaitasuna bitzak izatea, autorregulazio emozionalako gaitasuna, laguntza bilatzeko gaitasuna, haure garrantzitsua da, benik ez bai onartzea, ez dago, bi laguntza behar dut, hiru laguntza eskatzea. Hori gai badira hasierako mugimendu bat, laguntza sozialeko familiarra, eta balore positibo ere itxurik dugu. Babes faktore sozialei dagokionez, arriskuetan eran dizuet, arrisku handi badena pertsona isolatzen hasten denean, babes faktoretan daukagu aurkatua sare klinikoa dezatia. Sare klinikoak, berdinkideena, pertsona aktibo izatea, elkartzen bat izatea, voluntariatzua batean bat izatea, azken finean, honen sozialen berdinen sare klinikoa izaterako garaian ere, badagoan eman da, norabaitere, pertsona noraiteko talde pertenentzia izatea. Talde baten parten naiz. Nire beharra dago. Esfaktore gisa. Konfiantzazko pertsona bat, edo gehiago izatea, gai intimoago ez edo delikatuago ez hitz egiteko, nire aurkustu egiten dena, egoera entzunbait egoeretan. Eta horretan zentzuna, eta maikatu, sentitzea, eta leku lotuta, aurretak ilustratzen dut, sinitzen horregaik ere, gizartean funtzioa daukela. Eta
Nik joaterakoan, balizaten agian utxune bat ez dezatela. Eta hori, egoeratzen garen dauden pertsonetan, askotan egon daiteken sensazioa zakoa da, nik baten baniz ez montez aldan goteko. Edo nire utxunea ez da somatuko. Horregatik ez, hau ere kontrarrestatuko ez dira garrantzitsua ez, sare baten praktizakia ez, talde baten praktizakia ez. Alarma sinalei dagokionez, hau dira arrisku faktoriak, hau da, atletika eta turik. Arrisku faktoria eta babes faktoria dira guk kontutan izan behar ditugu. Alde bidez berdinen, baloratzeko. Pertsona arriskuan dago, eta pertsona honek arrisku faktoria bat ditu, ez? Egoera arriskutsu hauek ditu bere inguruan. Pertsona honek babes faktoria bat ditu. Igual arriskuan dago, baina dira, senitartekoekin eta alemana dauka, taldean integratuta dago, eta nolaiteko argazki bat ateratzeko. Eta gero daude, alarma sinalea. Alarma sinalea da, ze pertsonak burutzen dituen ze adierazleren aurrean, adi egon behar gara. Hemen banatzen ditugu hitzezko eta ez hitzezkoetan. Hitzezko dagokionez, hasieran aipatu ditudanak. Egon daitezke adierazpen batzuk, isolaturik hartzen da maitut, nik ez gara nahi garrantzirik egon zerbalizazio batzuk. Ez duan esplikituki erazten, bere budaz beste egiteko gintxamendua, baina bai bizitzarekiko deskonexio. Ezan daiteke. Ez dut ezaterako lio, karga nahi, zoko ezin daukarnik, nik egin bat dut egin dut. Normalizazio hori. Ikusten da, zarako etorkizunarekiko, orainaldiarekiko, bizitzarekiko oroar deskonexioan mugitu. Hauko eta iraziko agurra. Eta agurrekin batean, errango nukene izanen litzateken eskertza. Eskertzia, pertsona sinitarteko batzen esaltean, dago. Eta eskertzia, Aldela bortzurte nolatu egiten nire gandan, oso gaixo nintzenean, eta hori ontzien nirekin, kaskarrak nire ditut. Kutsu horretako. Ez da, agur txiztu bat, eta iraganeko egoaren bat, edo orain hartuko egoaren bat, eskertik ditut. Eskerrik asko, zaren alaga hona izategatik. Edo eskerrik asko, orain arte nirekin egin dituzun plan guztiagon batik. Eskerrak dira, badauka, gerora hartzen garen nirean, badauka agur gutxi bat. Badauka, eta nola ez, baiatziko agur bat izan. Ez duten esatu baitizte, gutunetan, notetan, idatzitan. Inguruko pertsonei komentariak egiten dizkiete gustora ez daudena eta bizitzako gogo gutxi ditela adierazteko. Hau da, lehenengoa den oso entzekoa, baina da, diskutxo gero eta elaboratua gara. Ez da, ez dut ezetarako helio. Eta argudiak eta sendoa gazatzen da. Eta bere ondo ez da hori, nabarmenagoa da. Eta azkenik ikeztoi dagokionez, hurbileko pertsonei adierazten zaienean, hurbilekoak erraten duenen izan daitezke, familikoak izan daitezke, lagunak izan daitezke, hauzkokoak izan daitezke arrenkoak, azkenean pertsona bat erarazten zaienean, argi eta garbi, bere buruaz beste egiteko intentzioa daitezke, edo pentsamendu bat dagoen. Verbalizazioa esplizitua egin. Bizitzakoa. Hendik eta behin, bakatik aldaketak bere jokabidean. Eta hemen, soa zer edo oso bizte goterik oso lasai egotera, triste, hau bilago lotuta, hori dago aldatzea. Agianen errandizuena, triste zegonetik aldaren dutera, edo alderantziz, aldaketak zuzen zuen, zer bizitzaizun. Zer da pasatzen ginen. Egiteke dauden gaiak istea, dokumento prestatzea, osatuko eparitzea, eta bar. Egiten dauden gaiak isteakin erren duena azkepinean da, guretan izan daitezken hori testamentuak. Testamentuak, egiteak, familian denagon badagoela gainen bat,
zeina oraindik ez dago, ez den guztiz argitu dozten guztiz gutxien presa pixka bat hartzia, ez? Guzti hori izteko, ez da nola ere, ondoren egon daitezkenan horiek aurreratu eta istea. Gero ez usteko, ez? Lan hori egitik, ez? Hori da, dokumentu prestatzea, horrekin optatu personalak oparitzea, hori desintik ikusten duena, eta optatu personalak erraterakoan, hemen azpimoratuko diluke, norberaren garantzitsuak dira lepoko bat izan ditekena, eraztun bat izan ditekena, erloju bat, zapatapare bat, ez, ematia, zuretzat garrantzitsua mertxanatzen zat. Baita esan dezakegu eta hori ikusi dugu, egoera batzutan izan daitekena dirua. Gogoan dut, hau nera batek komentatzean, zen ere usaba baten galera, usaba noliko diru, eta nera batek komentatzean, zen, bere usaba regulazio estekin aurretik, bere anaiari, alegia nera benen aitari, emantzela diru kandidatetak, emantzela. Esatean, ituri hau zuretzat, eta bai, ala irusiak ez da zer, eta bera benizuk eta gara desituzko ez dago. Entetik, modu, gala, nahi entezu dira, hori duzun gureztu. Eta ez diten goatzen dira, eta gara diru egunetan nintzen. Gero berrezen ez, nahi ara nintzen esazkira, diru egantzian, jakin dago narzila. Ez eta nera batek komentatzen eta bera izaren gana ez da gogorra ez, dirua jaso izana, eta momentuan ez dukatu izan, dukatzetik ala eta hau ez izanatik ematen zuzut izan duzu behar. Azkenen okarrik daukatena, gari pertsonala, dirua edo dena delako daukena da, atzeri daukena dana, nik ez dut gehiago beharko, nik maitez daitut, hori zuretzat. Hori da ziona honan. Isolamendu pertsonala eta sozialena ikasikoa, eta hau ere nahiko alarma seinale nabaria da, pertsona bakartzen hasten denean. Bakartzen hasten denean, gero eta gehiago itxiratzen denean. Eta lehen aipatu bezala, min egiteko bitartekoak eskuratzea. Balia berak eskuratzea. Bera latzea, hartzen bitartzen zateko, gure gomendio elgartik beti izan era da bezinena deiupatu dugu, eta da, suikiliaz hitz dago. Eta susmoa daukagunean, egoera pertsona bat, antzeko gore bat egon diteketa, galdetu esaterakoan hau, irudipen hori egin. Azkenen hau da, senari edo inkluziori jarraipentak itzea, arrisku portero erope. Bados faktora erope. Alarma senikitzezko alarma seniala erope. Ez itzezko hau senak adierazten dit, ez dago momentu, eta igual izan dut. Nola jarraitu noni edo nola lan du. Genik eta behin, nola ez eta momentu da saibat aukeratu. Hau ez da gai bat atentzioa, 5 minutikako anezatu 5 minutikako bat egin gara. Eman bere humoretu behar. Hau ez da 5 minututan antzina dugu gauzoak galian horretik dut egin garen nian. Eta badagai bat, eta Agustinek eratentzen behi errantzen eta prestatu ziteran, hau da gai horietakoa zeitan, erlojari bolten dut. Eta behar zuten dure eman bat duzu. Hau ez dago soka minututan egarrizuna, itzaldi batera eta ger batera, eta tamak minutu eta mantzia. Ez. Argi mintzatu, naturaltasunez, hau bakit hemen aktin pixkatek harriko dola. Nik kostenten naiz gai honetaz hitz egiteak respetu handia sortzen da duna. Baina beldurra transmititzen bat dugu, beldurra hilarazitzen diogu. Zein izan arrazten finean rola, gai hau ateratzen denean, edo pertsonak adierazten dugunean. Entzun edo ez baitu. Hay más probabilidad de acierto cuando calles y escuchas que cuando hablas y no escuchas. Probabilidad de atletik, hobeto da entzun. Eta onartu dakarren hori, nahiz eta ados edo ez ados egon, onartu dakarren hori.
Nik ulertu dut sortzen alako ezin egonak eta nik zaurtu eman handik. Zure zara, zure kritika aurkatu behar. Zure funtzionizan bada sostengo hori egitea. Entzun, interesak akiazka, zaiazti, bere sentimentak adierazten lagundu. Lehen errendakoa, ez eztabaidatu gero gaizki dagoen, azkenean da, onarpena sustatzea, sartzen badetarako kortan ez dut hori dut, etxatzen dut hori. Pertsona itxingo da, kortan ez gara sartu. Berriz diot, egon gaitezke, adosago edo desadosago. Momentu horretan pertsona behar duna da, norbaitek onartzea, dakarren bitxila dut. Eta onartzea da, pintzitia eta azken finean, gaztera ez esaten da, no? Validar esa emoción. Onartzea. Eta azkenean nire gara puntua nire garrantzitsua izan zaidana, da ez agindu betetzen den konfidentzialtasunik. Eta hemen, badago tarteka, halako egoera bat, zeinetan, esaten, nik zure esaten dizu, baina mesedez, ez esan inori. Zanborretan esatu, zen, kontutan izan bat dugu, agian garela pertsona bakarrak, dakiguna, ez? Edo zeinari verbalizatu indigun, egoera hori da. Motxila basatzen dugu. Motxila hori da, ardura bat. Herritar bezala nik daukagun arduraren, motxila hau zabaltzea. Zabaltzakin ez dut esan nahi, eta hemen ere matizen bat dut. Horai kaletik joan garraleak lehen nahi izan bat regula, fulanituko goxan dit eta fulanito eberatzen dago. Ez eta fulanitore egin zain eta nire bete beharra da nik hau dakidala. Nire bete beharra da, laguntza eskatzea. Eta hau berriz diot, hau dena erabiltzen, ni agian ez dago prestatuta eureko gunean, hau lantzeko, abordatzeko, behar dituzunez, zer duzu guzti edo baliabide guztiek emateko, baina nik bai egin dezakera ikastikari lana. Eta nik lagunduko izut beste norbaitio konpartitzen, nori erraten handiogo, honorazko dezakiogo. Da, lehen esan dizudan, tunel itxi hori, nola betere irekitzen lagundia. Eta nik hemen ere, jendeak erraten dut, baina horreman mezu ibiriz errateko zerbait erratik da. Nik horrela erraten dut, baina zuri kontatu baden adizu, zerbait erratik da. Eta azkenean, inori ez deslan horren azpian dagona, hau hitzetan da, beldurra. Nola hartuko duten ere inguruko, nola hartuko duten ere senitateko horiekila. Ere realitatea zer da? Hitzetan, egon daitekera da, senitateko iagia zuzenean ez zaila komentatzen, edo bileko edo seme edala, edo bikotari edo, ez zaila, honetan ez berezirik ez garen nahi. Ez dituz ez garen nahi, eta gian esaten ziren, lagunetik. Inguruko batik. Baina, argitze dago, gure betereaga, dela, informazio edukitak, zer erbaitu egiten zureak. Zer erbaitu egiten zureak. Horretak, ikak izan egin zer gabiatzen duzuna. Handutetan da, segurtasunen. Eta ia bukatzeko, laguntza baliabide batzuk izkizuen, horiek trabatuta balikoak, imanen erratutu reaktioak dut, pero trabatuta dut. Alpatzari horrek, guri handez, dugai gara, euren dentaria bezakun jartzen ez, bosin dira guztu izuz. Aipatzadera, ate nagusia osakidetzara. Sarraitezke, aquí también osakidetzara ateratzen nahitik dago. Ate nagusia osakidetzara. Zentzutan, pentsamendua detekatuz gero, edo zaurgarritasuna detekatuz gero, lehen maila zarretan eritzea. Egoera, kritikoagoa balima da, baina pertsona desplazatu balima daiteke, gari hori izabuzta. Eta egoera kritikoa denean, eta arriskua ikaragarria denean, guazen erratera, hila edo biziko egoera denean, 112.
Gero ere badago telefono zenbaki bat, hemen Osakidetzak bilatzen duna, erizainek erabiltzen dutena, 24 zaharra nahiko iritzi onak ez ditu telefono zenbaki horren inguruan, da osasun arloko zenbaki, erizainek kudeatzen dutena, eta bai izan daiteke lagungarria ez, krisi egoera horietan, nolabait ere bideratu edo lagundu edo lanketa bai egin ahal izateko. Gero estatu mailan 0,24 zenbakiarako, suizidaden prebentzioarekin loturik zenbakia, eta gero badago hemen hau gomendatzen dituet xartxeatzea, nahi izaten gero, da prebentzio izeneko web horri bat, prebentzioaren inguruko alderdi teorikoa, ikasteko aukera, informazio interesgarria, datu iruditzaileak dagokionez. Eta gero ezin dizuet hemen ere, gure web horriko, hau da gure logoa, izineko logoa, eta gero hemen ere, interesgarri animazio da bibliografia, badago bertan den. Izan dituzkenak liburuak, izan dituzkenak dokumentalak, izan dituzkenak pelikulak, baita ere gaian inguruan sakondu ahal izateko. Eta hau azken diapositiba, eta hau diapositiba honek pixkat liburua da, berdiko izalditxo hau laburtzea, 3 alderdetan. Bat, suizidan atzean sufrimendua dago. Eta hori da, hemendik ateratzekoan nik burutan garbi izatea nahi dudana. Sufrimendua garela. Bigarrena, ez gutxietxi inoren arazoa. Horrela, eskotan ez erradizuna, fikamos behar, ez? Eta ikutatiko bertzaren arazoan ez den sufrimendua, ez sartu akatxoetan, eta berotan, ez positiboetan artean denik dugu laguntzeko gaitasuna. Eta laguntzeko gaitasuna oinarrizko puntu bat izaten da, prestutasuna adieraztea, pertsona horrekin katolatzeko. Pertsona horrekin zintzoki hitz egin ahal izateko. Hori jada da laguntzen hastea. Hori da, gizarte bezala, denek egin dezakegu, egin beharko genuten alderdian. Eta eskerrik asko. Hemen tarteka jarri izan nahi duten abestitxo bat, Olaia Ziarterena, ez dakit ezagutzen duzuen, Gaztango abeslari bada. Gomendatzen dizuet etxean, baldin ez du abestitxo hau entzuteko, zure mina, da, eta errealitate honen inguruan da. Listo, eskerrik asko. Bueno, zereu atentzio askoki dintzun dela, itzaldia oso sakona eta errespeto sartu duguna. Norbaitek hitza hartuko nahiko balu? Zer, plantxauta gehitu gehala, bai. Bueno, eskerrik asko italiaraki, nik gauza bat galdetzen dizut. Izan dut personalidad suicida dagoela. A ver, ze esango zenute hortaz. Esplikatu duzu guzti horrekin. Ebatzen duzu personalidad suicida horrekin, hori da, eta nortzoiken antzeko zure galdetu izan zidaten. Nire zatago, nire iritzitik, niretako personalidad suicida hori da, nolabaiteko gizartearen saiakera, hau molde baten sartualizateko. Molde baten sartualizateko, eta personalidad suicida daukatena, hau, eta hori edira joan ingo du. Zein gara realitatea. Da molde hori aldako garela. Egon daitezke molde horretan, aipatu ditudan adibidez, arriskuak hori dituzten pertsonak, edo adibidez impulsi egoten entre daukatenak, edo bai ere, baina badaude pertsonak molde horretatik atera direnak. Nik aitortzen bat dut, orain dizun galerakin, anekdotia moduan, Nire nabituko aldiz, elkarlaguntza talde batian saitu nintzenen, gero 2021ko martxoa, jarduzuten goitu, lehen ingabitiko sensazioa kalean sartu nintzenen, nire ikusten dut, familia normala, aita, normal bat, bazitun bere araztuak eta, bazitun bere araztuak, eta nik konstintenen batzutela bere araztuak, baina hori familia, euskien burua, zuen normala. Sartu nintzen lehen nabituko aldiz elkartean, familia guztia normala. Eta joan dien pertsona dire,
normal. Egiten ditzen ditekeela. Egia da, molde hortan sartu zilitezken, zenbait ezaugarri batean dena, adibidez kontsumo kontuak, edo estresore kontu batzuk, edo izakiera kontu aldetik ere igual pertsona bitxiak, edo igual laguntza eskatzeko denean duen zaitasunekin. Baina, izateko dena, eta moldeak ez behar Eta nik konstiente naiz, honen artien badagoen edo honen bidean dagoen ere badan, gizartearen nahi bat, hau simplifikatu alikutiko. Molde bat zen. Eta hau da. Zein da, errealitatean bisaltzen zara atzen. Eratzen dituena, amankomunean daukana beste personalidad, esta personalidad que tiene, amankomunean daukana da, era, supermundo. Eta hori da, okatzen amankomunean, gainerakoa, aldakora ikaragarria, eta nik, berietan, ebaizko sosietan, ilusioan, eta, hori, eskerrik asko, nire iritzia, Honek ere duena da, eta hori pixkat txankarri nuena da, euskara hartzen, baina gutako edotzen ditu daiteke. Gutako edotzen, iriz daiteke berrotara. Gara, guteko edotzen. Nire pasatzen ikastetxe batean, nire gatek gustatu zitean dinamika, nire izatzen palomita jatia dezala. Nire gatek erantzun da, gaina gaztelera erantzun zian, eta erantzian, si se quiere morir, que se muera. Hauzetik, batek erantzun zion, isi es tu madre? Baina ez zion esan, tartekan erabendora erantzuten dute, no? Isi eres tu, no? Ez zuen erantzuleria horrekin duen, bezietan abaritzen, zintutasun horrekin adierazizena. Zerean izango bali, eta berak erantzun, nik nire ama ezagutzen dut, yo conozco a mi madre, y mi madre nunca haría eso. Behar, zitare tampoco sortzaino semeak ez da erakit. Molde hori, ikamotatzen egin nola. Bueno, beste dozinek, bai? Zein? Eskerrik asko zu interesantia izan da zure aurkezpena. Hiru gauza aipatu nahi ditut eta nahi duzu zerbaitetu, izkitu. Aurrenekoa da, aipatu duzu, baina oso gutxitan kulpabilitatea. Eta nire esperientzian ingurukoek asko sufritzen dute kulpabilitate horrekin. Zeren bere burua botatzen dute kulpa zergatik ez gara konturatu dute. Bigarrena da medikazioa. Zenbateraino izan daiteke arrazoia suizidio bat egiteko. Ez dutzen dudan kasua da bipolar egoeran bizi zen persona bat. Eta bestea da, batez ere guri adineko jendearen delaziona. Guri adinean, edo persona bat, zailtasun fisiko handiak baldin baditu, edo igual ez ditu, hain handiak, baina handiak dira berarentzat. Lagun batek erabaki zuen bazkizera eta bere bizitzen bukatzea. Eta hori ere aipatu nuke zeren berarekin egon nintzen, baina ez nuen sentitzen. Nire laguntza zen bere nahi zuena egiteko. Ez kontrarioa lortzeko. Baina nahi duzuna. Hasiko nintzen lehenengotik erruarena, hori egin esatzen dut, la máquina estrella. Rakontzat. Máquina estrella da, pila bat abetzen dut emozioa. Errua daukana da, emozio ezberdin bezala erruak ere badauka bere funtzioa. Eta orduan erruak daukun funtzioa da reparar algo. Ez di errutu sentitzen aitzen diran.
Guazten, zer ikusirik ez daukan gai garik, Ni errudu sentitzen baldin banaiz, gaizki tratatu zaitu dalako, erru sentimendu horrek sortzen duena da ni zuregana joatea eta barkamena sortzea, barkamena eskatzea, edo eta berriz ere ez errepikatzea, adibidez. Hemen pasatzen dena da, ni errudu sentitzen naizenean, pertsona bat galdu dudanean, erru horren funtzio izan litzateke egoerari konpontzea. Ez gortunen delatik, hori ez da itzuliko. Ez da itzuliko. Geratzen gara bukle batien. Eta zergatik esanen hau ez bani esan, egin hartzen duz bali manu bakarrik utzi, hor geratzen gara bukle batien. Eta da hor, fondoan dagoen nahi bat da, egoerari konpontzea. Eta konpontzearen emaitza, ez, guretzako oroak laguna da, ez hemen izan litzatik pertsonei. Eta ez dira. Hemen gurekin edokian izatea. Baina erruarena eta errotea horretu ez daikatu, baina aldezuk elkarra horretzen taldetan nahi mozua, pila bat ateratzen duen. Pila bat, errua. Hau egin izamanoz, gatik esan genau, eta horrean, petxa batzut ez, eta nire iritzitzen dezit, petxa, gamiratena duzu tutado sumartuan. Nik hau ez nuen egin, ez sensazioa, nire petxoen bizituna, nik hau ez nuen egin, eta horregatik mantzen. Eta hori lantzea, eta horrekin bizitzea, gogorra da, ni bai, arrazia. Medikamentoaren kontua, interesgarria. Eta nahaste bikolarra irazu duzunean, edire hori zait, bi pertsona hori zeztik diagnostikoak, ainesulitaztekoak. Bueno, kasu horretan ere uste dut bat fiko, nahaste bikolarra zutara, bestian ez du hartzen. Baina bai, efektotako bat, zerran duzakegu, efekto sekundarietako bat, hori beraz, goazen horietako bat izan, zegoen amorrua, zegoen amor hori zerrako natatzen nola psikiatran ere zuren abixatu. Hau izan litekela, medikamentuaren, algo efektu hori. Bai, eta gai hori den handi izan dut. Eta hirugarrena eta interesgarriena, adineko pertsonetan, suituen moralitateak egiten dauka beste zutxudo. Elkartzen ez da egiten dugunen kontuan, eta bati erabaki hausnartuagoa dela. Hausnartuagoa dela, eta hori da mitzetan ematen da, adineko pertsonetan ematen da mitzetan, prozesu baten hasieran. Eta bat duzuna, egoera fisiko, horrenetako ez, garrantzitsua zena, eta hori egoera fisiko horren galeraren ondorio, eta batez ere, nik horretan hartzen barretzen, horren kontzientziaren. Nik konstientanez hau okerrera dela. Eta nik konstientanez hau okerrera joango dela. Eta honek zibera egiten zuela, baitarik izango. Eta hor dutzen bai, kutsu bat, hausnartuagoa, izan daitekeen zerritu dugu. Eta bai honetzetan ematen dilaren, prozesua ezberdinen hasieran. Pertsona konstiente deni. Eta ilegalala, nekez duela horrekuntarik izango, eta bai. Eta dago kutsu hori. Eskerrik asko. Eta bakatiko. Nola jarriko zen dut? Nola jarriko zen dute diferentzia ez gure erareko pertsonetan, eso, jarratu zen dina, gaitasun itxi, eta kasuna, eta suizidio eta eutanazia. Horretan, Esatxa da gai horien. Ez hau dut pertsonak, ez gai menetik, ez dut hori. Pertsona honen sanitarteko bat, gure osasun arazoak nago. Hau aipatzea, kasu honetan garrantzitsu izan zen, eta bizitzan ez dut horretzen. Bestelako jartera dugu, bizitzan ez dut horretzen. Pertsona horren, egon da beste zirkunstanteak eta gai egoera kontetu behar dago, eta nasen esatu zen. Erantzuna ez azkoa.
osasun arazoa da. Eta ez da osasun arazoa da. Isinitarteko honekin, edukina masen txarra hasiera, ez? Haien amiguran izan. Eta sekunditaino ezberdin izan dena, sufrimendu psikologikoa izan daitekeena eta sufrimendu fisikoa, ez? Eta zergatik bati baiezko ematen zaio, eta beste bati ez. Nik hor begiratu behar komunitze datiak eta hor aldiak zumarrutik zintiko kuriosia sortu zait, eta nozdaiteturik pentsatu izan dut, baina nik gauzak ez baldin eta apuntatzen, aztu zizkiet. Ez baldin gauzak apuntatzen agenda, aztu mozek, eta etorriko dut izan gauza beraterako da, eta aztu mozek. Eta ez dakit nonuna, eutanasia legalizatu zenetik eta martxan jarri zenetik ez dakit suizidio kasuetan adibidez, aldaerarik egon zen. Hori ere interesgarria egiten zen. Baina hor dago, filosofia hori esaten nuen, zen dautan sufrimendu psikologikoa, gizartean onartu ez ditzaketan edo, eta sufrimendu fisiko edo, guazten esatera arazo fisikoa sufrimendu psikologikoa baina gehiago, zein amugua. Bakito bat ez bat izango dela ez, pixkat atzera guelta hori egon daitekeela egoera batien eta bestean ez, eta ez, arazoaren iragankortasun horren inguruan, izan dela ez, puntu horietako bat, baina bai dela egia, diozuna bada usnarketan handa, bere horretan, bai. Bai, pixkako da erantzun izan hori, pixkan ere egitea, esan nahi dut. Eta beste norreke. Bai. Bai. Eskerrik asko itzarren abitan. Berrik antzan, komentatu zer gertatu zitzaidan. Lagun batekin dirun bidai bat, genuen, eta oso ondo pasaren duen. Lagun ginean, lagun zarra ginean, eta leko ez berritan izkidean. Gaudan, guretan, aeroportuan, besartada bat esan nion, Jesus, gaizki ikusten zaitu, fizikoki. Biak honei behiko dena, oso gaizki ikustea, utzi zakutretzian, gerek idaten du, eta zain duen pixka. Besartada honti bat eman ditu, oso ondo pasatzen du bidai harta, eta hastian, bere gorotasun. Tuntxe, esan dugu, histori fiziko hori, ez? Ikusten nion oso alai bidai hartan, baina fiziko antez oso gaizki. Eta horreketan esan nion, oso, bai, esan oso argila eta esan nion. Karo, historia hori gero utzi zidan oso ikutua, ez? Baina, askotan pentsatu izan dut, fizikoan antetikan edo bizitzatetikan hain gaizki ikustez, pentsatu nietetzak hartu ditu zerretaz. Baina, pixo handia zetala, hain gaizki fizikoan ikustia. Pesatu izan kaso nahi izan dute. Hori bat egin politik. Eskerrik asko parte bat bizikoteatik, ez? Eskatzera dutena, eta zitan egitea azkenan da, ez pertsonalentako ez da garrantzitsua, zentzuetan eta bai alderdi fisikorrek izan dut. Eskerrik asko. Beste inokez, honekin bukatuko dugu, eskerrik asko iratxe, oso interesgarri izan da, jende guztia isil bidea. Atxauta, atxatzeko gai izango gehan edoaz, baina, zer pentsatu eman dezu, eta importantia da horretaz, arduratia ere, eskerrik asko.